Gipuzkoako campusen, UPV HUko Gipuzkoako campusen sortzen dan egitasmo bat da 2011-2012garren urten, eta bere helburu nagusia da ikaslea izatea ikaskuntzan protagonista. Entre otros proyectos, el que más destacaríamos es el módulo de aprendizaje en el sentido de la iniciativa. Una entidad de fuera de la universidad nos propone un reto. Entonces, estos estudiantes lo que hacen es dar respuesta a ese reto mediante un proyecto y luego este proyecto es aplicado de una forma real. El proyecto está coordinado por estudiantes y también está hecho por estudiantes. Entonces, son proyectos que van desde el alumnado hasta el alumnado. Zerbitzu egunen ikasleek egiten duena da eraiek 8 astez lanen eon dien proiektu honen aplikazioa eramaten du errealitatera. IKD Gazterekin elkarlanean orain dela 2 urte uste eta hasi ginela, programako lehenengo aldian. Gure lanan parte handi bat da unibertsitatean bertan sentikortze edo sentsibilizazio jarduerak antolatzea eta jarduera horiek aurrera eramaten dituzte pertsona boluntarioek. Orduan etengabean gaude boluntariotza sustatzen. Proposatu genien I K D-koei, unibertsitatean ikasliei, boluntariotza elkartia gerturatzea eta parte hartzeko aukera erakustia. Y el reto que nos plantearon era trabajar el voluntariado, pero no como se conoce estándar, sino que la gente se implicase, que no sea solo una lista en la que dices sí, participo, voy a dar tanto dinero, sino que te impliques, con tu tiempo, con tu creatividad, un global. Hortik abiatuta, saioka lan egin genuen eta erdibideko baten erabaki zan aproposena izango litzakela jarduera bat antolatzea, jendean aurrian, campus, erdigune baten, hemen, kafetegi onduan, eta eguzki sukaldaritza erakustaldi bat itxia jendea gerturatu ahal izateko eta behin gerturatuta, boluntariotzan inguruan hitz egiteko. Oso era autonomoan lanian ibili dira eta gu hor ibili gara pixkat, zeoze behar bazuten, beraiei laguntzen, baino egia esan oso ondo jun da, elkarlana ondo jun da, eta gaur ikusi biako nola amaitzen dan, gaurko jarduera, baino bai, oso positiboa. Ninguno de los integrantes del grupo habíamos tenido ninguna experiencia con en trabajar en equipo con un agente social, nada, y poderlo llevar a cabo como proyecto, jamás. Yo creo que nos aporta, muchas cosas, para empezar a conocer a nuevas personas, aprender a trabajar con gente que no conoces, porque a veces te cabreas, hay cosas que no chocas, opiniones chocan, pero que las puedes resolver y que al final puedes hacer una cosa bonita y que estemos todo el mundo satisfecho. Entonces está muy bien. Y dependiendo de cómo salga hoy el servicio, aún será más gratificante. Un compañero de clase es uno de los que organiza esto y nos ha hablado, obviamente ha estado patrocinándose así en clase y hemos dicho, pues vamos a bajar a ver qué están haciendo. Ni adibidez, Ingenieros Sin Fronteras edo ez nekin zer zan, eta ezagutu dut berez I K D-en sartzeagatik, baina egia esan holako gauza, azkenean jendia, hurbilduko dala honetara, eta azkenean ezagutuko dula berez ze egiten duen eta ze helburu dituen, eta hori. Este año hemos contado con la participación de 56 estudiantes de distintas facultades. Hemos trabajado en 8 proyectos, por lo tanto hemos tenido 8 retos de 8 diferentes entidades sociales. Ekimen interesgarria izan zan, kurso hontan, kursoaren hasieran, guk jaso gendun inbitazio bat foru aldunditikan, orduan inbitazioa zan, bilera batera jotia eta bilera hortan ikustea, ze proiektu zeuden, guk gureak bezalakoak, eta orduan, nolabait uztartu gure proiektuak eta, aber zerbait berria ateratzen zan, ezta? Badirudi gustokoena zela patioko erronka. Gure asmoa zan hasieran, igual zerbait fisikoagoa egitea, ezta? Ja aldaketa bat, edo zerbait pintatu, lurrean, edo egurrezko eraikin bat, zerbait egitea. Azkenean ikusi da zail xamarra zela eta pixka bat aldatu egin da, genaukan asmoa. En principio vamos a realizar una serie de actividades con los niños de 5 años. Vamos a hacer mayormente un poco de actividades, relacionadas con las ideas que teníamos pensadas. Gaur proposatu dituzten, paper luze batean pixka bat sormena lantzeko umeekin eta, espresio librea. Beste gune batzutan jolasak proposatu dituzte eta jolas tradizionalak eta berriak egin dituzte hainbat materialekin. Esaten zen ze janari zeuden eta gero ze gauza gustatzen zitzaien gehienak eta hartu eta beste karrato eramaten zen. Fruta jarri lehenengoan, gero bigarren, gero hirugarren, gero lau, gero bost, gero sei, gero zazpi, gero zortzi, gero bederatzi eta gero 10 eta gero alderantziz. Ondo pasatzen ari naiz. Gu benetan gustora aritu gara, ze, unibertsitatearekin estilo hontako proiekturik eta beste erakundekin ere ez geneukan aurrera eraman da. Eta interesantea da ikustea ere, gu pixka bat metodologia aktiboak eta autonomia lantzen dugun bezala, beste mailetan ere ildo horretik doazela. Orduan pixka bat pozgarria da ikastetxeak eta unibertsitateak, antzeko ildotik jarraitu ahal izate hori. Etortzea talde bezala, jende diferentea, espezialitate diferenteetikan, grado diferentiak egiten ari dira, eta dana, gure umekin ikustea, nola egin dezute lan eta nola antolatu egin dezute denon artean, guretzat da, beste esperientzia bat. No he participado nunca en un programa así. Tampoco tenía mucha idea de lo que podía aportarme o lo que podía ser, pero sí que al final te enriquece. Te enriquece personalmente porque aprendes muchas cosas. Sí que a nivel profesional luego en un futuro puede servirte de experiencia bastante buena, la verdad. IKADE Gaztek azkenen lortu nahi don helburu nagusia edo da ikaslea izatea gai edo, bere iniziatiba propioz eta, modu autogestionatu baten, proiektuk aurrea eramatea. Eta horretaz gain, baita garrantzitsua iruditzen zaiguna da, unibertsitatea eta gizartea lotzea. Azkenen unibertsitatea eta gizartea ezin die separauta joan. Eta lotura horiek itea, oso garrantzitsua iruditzen zaigu.